Uda astronomikoa amaitzear da eta badirudi aurtengoa 2025 hau ez dugula erraz ahaztuko. Gogoratzen duzue nola hasi genuen, edo beto esan da, noiz hasi zen bero egiten? Ba ez, etzen ekainean izan, maiatzeko azken egunetan baizik. Orduan, barnealdean 30 graduak erraz gainditu genituelako. Bain justu, barnealdean 18 egunetan izan dugu muturreko beroa, kostaldean ostera 10 egunetan. Eta uda honetako egunik beroena, ez asmatu, abuztuaren 15. Orduan Afrikako beroa etorri zen gurera eta Güeñesen Bizkaian 44,9 gradu izatera iritsi ginen. Egun bero mordoa izan dugu aurtengo udan eta gaueko beroaz ere ez gara libratu. Tuteran adibidez 25 gaba tropikal izan dugu eta horietatik 12 gainera jarraian eman dira. Argi dagoena da geroz eta uda beroagoak eta luzeagoak izaten ari garela eta hori momentuz badirudi ez dela aldatuko.